Jaurlaritzaren izenen atorrela, pixkat osatzen edo aldala, bueno, ikuspegi global bat emoten, ez da, neure berbaldeari. Lehenengo eta behin, pasaldu, pixkat, gune edo, hezkuntzak edo hezkuntza arlotik antolatutako hitzaldi honetan kokatzea ez da erresa, eh? Baina, bueno, saiatu garela pentsetan dut eta ia zelan ataratzen dan. Ikusita, eta Laurak eta esan duzkun ez zelango entzulegoa edo nondik zatozien eta bizkate horrezkeman edo horri horretan dokasun eskema horretan edo horren bidez azaldu gura dut euskeraren zako edo euskera administrazioan gehiago eta hobeto erabiltzeko momentu honetan eskuartean daukagun tresna bat, ezta? Euskera planen izenean erabiltzen dugun edo bintzat lantzen ari garen tresna. Euskera planak egiteko modu bat edo azalduko dugun labur-labur. Eta zeraitik honekin hasi edo zeraitik horrela aurkeztu jakini gainera administrazioan euskalkien erabilera dela gaurko mintzagaia edo eta nik pixkat hori azaltzeko edo hori arrazoitzeko lotuko neuke gotzenek bere berbaldiari imontotzon edo jarri otzon imontotzon amaierako hitzekin, ez da? Azken finean, uste dugu euskera indartuta edo euskaren erabilera areagututa administrazioan ari garala baldintza batzuk jartzen euskara bera erabiltzeko eta tokian tokiko euskarak ebeltzeko, euskalkiak eurak ere. Eta ikusiko gabe eskema honetan zelan kokatzen dugun edo zenbateraino eskema orokor honek balio dozkun euskalkia bera indartzeko edo euskalkiaren erabilera finkatzeko eta kriterio batzuk onartzeko administrazio desberdinetan. Eta, botxonekin erabata doz, ez da, bizkaiera beren erabilera, aberastu ingo duela, argi dago, euskara bera, eta euskaren erabilera euskaraz egiteko gune diferentetan administrazioan dela, eskolan dela, eskolatik kanpoko ekintzatan dela, enpresatan dela, hor plan edo tresna egokiak baditugu, argi dago, horrek, funtzionatzeko plan horrek ondo eta era egokian lantzen baduguz, hor, erraz esango dela, euskalkiari tokian tokiko berbaikuneari lekutxu bat itia. Orduan, planteamentu hori izan da, gero, interesituko dizenak egitea zuen iritxea edo neri buruz, biren bat, baina, bueno. Orduan, zer da euskera plan bat, lehenengo eta behin, eta administrazioan kokatuta, esan daigun euskera plana direla, euskera kontuak, euskara aragotzeko, tresnak, martzen dozenak edo nartzen direnak, administrazio guztietan edo onartu beharko litzateke izenak. Administrazio guztietan, eta administrazio esaten dugunean, hasi Eusko Jaurlaritzatik bertatik, hiru aldundiak esartuko litzateke zor, eta udal guztiak. Orduan, euskara plan baten osagaiak eta ikuntxe salduko dugu, eta ustote horreke izenburu mailan horri horretan daukazu zela, osagaiak aipatzen ditugunean batzuk izango dira labata ezagunak, ez da? Askoten entzun direlako, zeinek ez du entzun, perfilak eta hizkuntza eskakizunak ezartzen direla administrazioko lanpostuetan. Zeinek ez du entzun, ezakizen bat funtzionari euskalduntzen ari direla, eta gainera, itzerezko deskalaburok edo, emaitza txarrak izaten direla hor, eta ezakizen bat diru gastatzen dela, administrazioko funtzionareko euskalduntzen, eta holango komentario eta. Bizkat, administrazioaren inguruan euskalduntze aipatzen denean, plan bat aipatzen denean, sarrizkotan, burua datorkigusan ideiak horrek izaten dira, eta perfil kontuak beharkizun bat administrazioan sartzeko baldintza bat jartzen dana, eta gero hortaz aparte euskaldun du beharra, erdalduna direnak eta berton lehenautik araua edo martxan jarri horretik egon diren langileak euskaldun du beharra eta diru mordo bat edo diru partida bat gastatu beharra administrazioak bere zeretatik horre langileak euskalduntzeko. Orduan, guk uste dugu euskara plan bat bai administrazioko bai edozein arrotarako hori baino gehiago izan behar dagoela, ez da? Orduan, hor dituzue, pizkabat zei osagai zazpigarren bat ere goleke, baina zuntzako intezgarriak horrek zei lehenkoak direla pentsetan dugu. Orduan, lehenko osagaia izango litzateke helburuak edo lehentasunak finkatu behar izatea. Hor, administrazioan eta administrazioan mugatuta
euskaldun kopurua edo udal edo erakunde baten esparruan edo eremuan dagoen euskaldun kopurua kontutan, ba helburuak udalaren bazakit ezaugarri soziolinguistikoetara edo egokitzen dira pizkat helburuak. Eta horregoten dira ba indize batzuk eta bar. Orduan ez da bardin estukie ez dakit bete behar berbera, ba ez dakit Alonsotik udalak eta edo Karrantzako udalak eta Morotokoak, ezta? Orduan zenbet eta altuago edo handiago izan euskaldun kopuru udalerri bateko orduan eta helburu handiagoak edo hartu behar ditu kontutan administrazio horrek. Eta orduan, ba bueno, ba, administrazio batzutan izango da helburu euskaraz atenditzea edo euskara zerbitzua edo herri udaletxera datorren ba ezagite herritarrari gutxienez bentanilla mailan edo euskaz erantzutea eta gero horren erreterrekaz dituen hartu emonetan euskara erabiltzea eta beste batzutan izango da hori baizen gehiago. Eta beste batzutan izango da barruko harremanak ere euskaraz izatea edo administrazioen arteko harremanak euskaraz izatea. Kontua da helburu batzuk dozela oso lotuta ba gaitasun individualakaz, ezta? Azken finean ventanilla batera beraikide bat ondora etorri herritarra eta horri euskaraz egiteko behar dana da ba helburu gaitasuna hor dagoen langileak euskaraz jakitea. Eta azken finean da gaitasun individuala do banangoa esateri badago, ezta? Baina hortik aurrera jo nahi badugu eta administrazio batean euskaraz lan egin gure bada eta berdin da administrazio ezin zen enpresa bat izan, orduan beste baldintza batzuk izan badira kontutan, ez dago ja bakarrik norberaren edo pertsona baten gaitasunaren baitan bakarrik horre euskaraz egitea, eta gune horretan euskaraz zein bizkaiera erabiltzea ere. Orduan hor dauz beste faktore batzuk eta hori da eta faktore hoien indarra ikusita jo dugu plan hauetan bigarren osagai modura elebidunak izango diren atalak definitzea. Atalebidunak askotan inpatu izan dira, baina guk emon gura dutzagun zentzuna atal elebidunari bestelakoa da momentu honetan, bestelakoa da. Eta da, atal elebidunak izendatu aurretik, esaten duguna da, hor atal horretako langileen baldintzak oso egokiak izan behar direla. Bestela, ba, bueno, txantxetan gabiz, ezta? Gure eta ezin. Eta duen, baldintzak izan behar dira, bueno, familia artean, lagun artean, euskaz egiteko, ba, sarri askotan behar dizaten diren baldintza berbera. Danak, edo ia danak euskaldunak izatea, lanpostu danatan edo ia danatan, ba, perfila, edo derrigortasun data jarri taukitea, eta gero atalburuak ere data ukitea, eta atalburu horrek ere gaitasun ukitea. Eta benetan elegidun izateko hortaz gainera hirugarren baldintza bat erantzi beharko dunke eta da ba, atal horretan euskeraz lan egitea. Hori ez dugu izateke ja elegidun benetan izendatzeko hirugarren baldintza. Baina euskara plan hauek bakigu diseinatzen diren momentutik ba urrengo edo diseinatzer batera ez direla betetzen, orduan bakigu prozesu bat izango dela eta beraz importantea dela kasu horretan apurka-puka jokatzea, ezta? Orduan esaten duguna da, atal elebidunak izendatu horretik edo aurreikusi horretik bintza lehenengoko baldintza biak bete daitezela eta hirugarrena etorriko da, hau da, euskaraz lan egiten etorriko da baldin eta lehenengo kondizio biak betetzen badira, ezta? Orduan hori izango da bigarren osagaia edo euskara planeta. Eta hirugarren modure edo banangor neurriak esaten dira eta perfilak esaten ditugunean banango neurri bada, azken bian lanpostu bat erizukitzi pintzen dutzu euskaraz lan egiteko edo euskaraz zerbitzu edo atenditu alizateko behar duen maila, eta hori da hizkuntza eskakizuna, batek dauka lehenengoa, bigarren, hirugarren edo laugarrena, eta segun eta zein ataletan dagoen elebidun izan beharreko atal batean badago langile hori horre beharko du derrigortasun data harremanak eta eskatzen da belako. Eta gero dator, bizkat horren ondorioz etorreko litzateke bizkat apur bat formazio beharrak ikustea. Formazio ez da aldez aurretik, ez da helburu, formazio dator bizkat lehenengo zera neurri hartuta gero, eta esan dugu helburuak ondo finkatuta gero, elebidunak izango diren atalak ondo bereiztuta, ezagututa gero, hirugarren etorriko litzateke neurri edo indibidualak perfilena etorriko litzateke euskalduntzea, alfabetatzea,
Eta kasu hontan, bizkaileragaz lotuta eta euskalkiaz lotuta, hemen bai dugula apur bat gabezitxo bat, badaukagu alfabetatze hontan gabezia. Eta askotan da, gauz askotan lez, demanda, demandarik ez da, talderik sortzen estanean, demanda pilotuten estanean, ba, errezena izaten da, ba, bueno, eskaintza orokor bat egitea, eta normalen izaten da, ba, administrazioko taldentzako be, ba, eskolak antolatzea eta batuaz, ba, erakustea, ez da? Eta ustera, ba, anorremen sortzen dira, ba, eskaerak bizkaiera asko taldeak eratzeko, baina, klaro, taldeak zelan, ba, ezakin nongo herrien, ba, bat, bestean beste baz, klaro, honek planok, administrazio guztietan jarri beharko ditik ez martxa, baina administrazio bakotxe sartu da prozesu hontan, ba, ondo iutu jakonean eta erabaki hartu danean edo, bueno, ba, dana batera, administrazio guzti honek, esan dugu zan guztiak ez dira batera hasi. Orduan, sarritan bastan da, ba, talde bat sortzeko modua izan da, ba, ezin izaten dela sortu, ba, bat hasi delako euskalduntzen, ba, 80-an, edo alfabetatzen, edo inguru berean, eta ondoko udaleko langileak ba, euskaldundu dira edo alfabetatu dira beto esan da kasu honetan, bandik urte dira. Eta orduan holan ez daut talde homogeneorik iteko modurik eta bueno, behar da moduen erantzuteko modurik. Eta ia esan da, ba, zoritxarrez, sarri askotan ba, klasean individualak antolatu behar zaten dira eta sarrietan udalaren kontura. E, baldintza betetzen ez direlako eta hori da, bueno, ba, erabospen bat edo arazo bat, hor dagoena eta aitortu behar dana, ezta? Eta gero izango litike, ba, bueno, gero horren ostean etorriko litike, hizkuntza eskakizunak edo gaitasun hori ikasi eta gero egiaztatu egitea. Eta hor dator kalbario, ez da, ba, azterketa bat gainditu dutakea, baina ba, sistemak hori eskatzen dago, ez da. Laugarren puntu modure daukazue, zuen korea mugatu da dauta, hizkuntzen erabileako jarraibideak eta itzulpen irizpideak. Eta hor oso adibide interesantea emon dau, gotzonek bizkaierak, txarritan horrek hizkuntzen erabileako jarraibideak daoz udaletze bakotxean batzutan idatzi bari daoz. Udaletxetan eta diputazioan ez dakit idatzita badago, idatzita ekarri da, guri momentu enten interesatzen jaku honek hizkuntzen erabileako jarraibideak, eta hizkuntzen erabileako jarraibideak esaten dugunean da, euskera no erabili, euskera eta erderea no erabili, erderea no erabili, eta zeretik ez, bizkaierea no zera bila, gurek gotzenokin dozkuna, ez da. Uste dugu plan baten zelean, honek jarrai bideok idatzi eta itxi behar dugu zela. Asko ez tabai dutu beharko dugu, zau, da olai oso politikoa. Erresa da gainera erabaki askar bat zertzea, hartzea. Ondo pentsauko kontu izin behar dugu, baina honek irizpido kriterioak ebatzi barik sarritan langileak egoten diren nora ezean, ez da? Ez da gila norantza jo, segun eta ze dokumentu dan, ze, klaro, hor dauz harreman klasezko dauz, dauz harremanak, emon degun, atala elebiduna dala, ez da? Dauz erakundeiar bardingo edo handi baten, dauz atala elebidunak, eta dauz atalak, ba, bueno, langile bat edo bi euskalduna deukienak, eta gainezti guztiak erdaldunak. Orduan, bardin jokatu behar dugu atal elebidun baten eta elebiduna estan atal batean hor euskaraz sortzeko orduan dabil, gauza gara euskaraz sortze eta euskaraz komuniketea edo jakinara sotea. Eta gero hori da zaikapen bat edo banaketa bat elebiduna eta elebiduna estan. Eta beste bada dokumentuaren arabera. Egongo dira dokumentu txostenak, barruako bakarri direnak, egongo dire jakinarazpen komunikazio ofizialak, hausko harremana peor dauz, eta gero beste parametro batzu, beste perspektiba bat da, segun eta dokumentu horiek norako diren dokumentu batzu sortuko dira, eta talean bertan letuko dira, gelituko dira, beste dokumentu batzu joango dira administrazio barruan, atal batetik beste batera. Beste dokumentu batzu joango dira, estatuko administrazioa, diputazioa, jaurlaritzara, edo mankomunidadera. Eta beste dokumentu batzuk, eta horre bai daukaguzela argien, naiz eta argi da askotan bete ez behar da moduen gure euskaren legea, beste batzuk joango dire herritarrentzako izango dira, ezta? Orduan, hor daukagu abaniku bat, eta hori horrei buruzko jarraibidea egiteko, ba, aileuko da, laster horri heldu behar dotzagula, anorremen udalak hasi dira jarraibide batzuk emoten, danan gustukoak ez dira,
hor joera diferentea dagoz, baina horri buruz hitz egin behar dugu eta jakin behar dugu gure bientzat administrazioen arteko harremanak zelan burutuko dien jakin behar dugu. Katxi, lehengotan egongo da ba, fase bat horre ikasi arte eta honegaz euskeraz eta erderaz, euskaz bakarrik, baina hori definitu behar dugu. Bat amaketik izan lehike, ba. Euskal legia bat dukagu eta zer, horrek ez da nahikoa, horrek ez dugu argibide nahikorik emoten, euskal legiak emoten dugu, emoten duen ere arte. Baina uste dugu, ba, honek harremanok hain komplejok izan da, eta hain importanteak, esan dugu zelegaitik, ba, arautu behar, osatu, arau jarraibide, zeneko esango arau jarraibide osagarri, erantako jarraibide osagarriak ba, osatu inbar dugu zela, ba, burbet, joku zelaia gaur egun esatatzen ondo esan da edo, joku zela jokatu jakiteko, ezta? Eta hori da apur bat, eta hor kokatzen dugu guk, hor hau da proposamen idekia plan baten zerean, eta hau da izango da, ba, apur bete gotzonek aipatu dauen erakunde horren zeregina. Hor badago erakunden arteko, erakundeak batzen dituen bez organo bat, oine urte pare bat ez izan beharrean, eta hor gauzi ezingo litike, ba, gai edo dananak diren gaiak badostea eta ikustea zelan funtzionatu. Jarraibide barik, langile eta hori oro ba, administrazioetik kanpo beste horren beste zailik ez da, guk uste dugu bentsat gure ikerketak eta hizkuntza politikarako saiordetza zelburutzako ikerketak emontabene emaitzaren arabera, euskalduna oso leiala da, euskerarekiko oroar. Eta nik izango duke, langile, administrazioko langile euskalduna beleia da, ala, ez daukagula arrazurik esateko ez dela, ala, euskera, ba, euskera segiteko baldintzak gertatzen direnean, euskera egin iten dela. Kontua da, baldintza horiek izan behar direla alik eta proposena, zaskotan, ba, bueno, langileak erabaki leike euskera egitea, baina buruak espadaki, firmetan dauenak espadaki, ba, perri, nora guaz, hori da bat. Eta bestea da, harremana, harreman sarea, berta inguruko langileena, lan harremana bada behintzet. Eta bestea da, administrazioen arteko ba, jarraibideak horrek adostea. Dana da bat amatek esaldik eta esango duzu, eta jarraibideak emotea eta nahikoa batzutan, ba, oiturak eta inertzia betikoa begain ditu inbehar dira, ez da bakarrik euskeraz jakitea, eta hori behar da, ez da bakarrik euskeraz nogaz egin eukitea, eta hori behar da, ez da bakarrik jarraibide batzuk emon daukitea eta adostutea eta ja, barneratuta eukitea, eta hori behar da, laugarren lana da, eta hemen ikusten dut enpresetan ari diren teknikari batzupe, da erderaz iteko horreko oiturok gainditzea, urteetako oiturak gainditzea, eta ekartea, euskerea, eta bizkaiera zeraitik ez, ba, plano formal batera eta prestigidun batera. Administrazioan euskera zeiteak, euskera salbatuko dau? Ba, horren bakarrik ez, hori seguru. Baina lagunduko duela eta eredugarri izan daiteke lan, ba, bai. Zenbat bider, ba, esaten daren, kalean edo eskolatik kanpo behar dela euskeria eskola guneak eta ez dakitze eta sustatu behar dela kirolean besten bestean, jentezko, eta administrazioan egiten da, eta galdera ona. Administrazioetik hasi beharra daukagula eta jarraitu beharra daukagula, bizkat honek baldintza, ezinbesteko baldintzak detektatzen edo identifiketan, gero esku, edo benetza eta arru dagoen esku dagoelako, bitarteko egokian jartzea horre baldintzo bete daitezen. Horre zer esan nahi dugu, administrazioa erabat euskaldun duta, hain baldintza estuak behar badira, ba ez dela egongo ez urte baten, ez biten, ez irutan. Baina importantea da, behintzat, gune, jakin batzutan, esaten da moduen, intervenidu itia, edo euskara sartzen alegintzea. Eta hori da, apur bat horretarako argi dago bitartekoa behar direla. Bizkaieraren kasuan gainera nik erantziko neukez beste horre faktoreak, guztiak, egiten da horie euskara batuan edo euskaren erabileran. Baina bizkaien erabileran nik esan nuke ondilarren faktore gehiago dauzela. Apurbet nik betzen da dut euskara batuak gaindituta dituena, ez da? Eta zaten beterako euskara batuak, ja, urte batzuk inditu, eta euskara bat dua ikusi dugu administrazioan, esan lehike, ba, terminologia aldeti, ba, gauze aurrera doala, dokumentu ere duabe badauzela, faltako dio batzu, baina indala bidealditxo bat.
eta hainbete, bueno, ba lan indala hortan, ez da, euskara batuaren inguruan, euskara estandarraren inguruan. Bizkaiera beharko leuke horbe utzunitsua deko oraindik, ez da doko oraindik, eta nire gehiago, eta nipetzetan dut hor, bizkaiera erabiltzea, erabakitzen da benen udalentzako, eta erabekita benentzako, kontsiga bantzustago, baina bera egon bazan, ez dut ekarri datorik hor, baina apurbet berari, bere gaia salakoan, kontsigunako, kontsiga bantzoren gaia salakoan, baina erabaki eta hurie udal batzuk bizkaiera erabiltzea, eta kontua da horretarako euskara erabiltzeko eragozpena badauz, bizkaia erabiltzeko eragozpen handiagoa dauzela. Orduan importantea da ba ez dakit Gernika inguruko moduko udalek erabakitzea estilontako planak egitea basegaitik, ba bueno, apurbet baliabideak errazteko. Sarriten bestela izango da, ezakit zein udal, ba Jangizko udalak edo ez dakit nongo udalak erabakitzea, bueno, nik zeu zer egin nahi dut eta eskatzea ikastaro bat ez dakit idazkarientzako eta adostentzako eta bai, eta zelan antolatu hori. Horren importantea da, eta herri euskaldunak bapur batitia eta mankomunidade mailan edo bueno, batasun minimo bat edo itxineko bat eta hone gauzo kantolatzeko bat batez ere bitarteak alik eta askarren eta bideratzeko eta alik eta ez dakit erosuen antolatuteko ez da. Ze bez, ostentxean, ba, bueno, ba, eragozpen handiago izango litik, ostantxan eta. Horren horretik gure, holgu iziten da, ba, euskera zerbitzuekin dartzea, administrazioan, udaletxeetan, edo, herri handiek euren kabuz, ba, eta herri txikerra, ba, bat egin da, eta zertzea. Eta hori da, pur bat. Euskalkin erabileraren inguruan, bueno, bost bat minutu, harinarin, ondorio batzuk eta nire batzuk agertu direla, bestera batera, Bizkaiko lurraldearen, bueno, Bizkaiko foru aldundiaren ikuspuntutik emonda, baina guk ikusten dugu zan arazoak batzuk, nik esanuke euskararenak berarenak direla, baina bizkat areagotute doin, ondigarren zera, indartut ezta. Orduan, esaterako, eta udala aipatuz, ezta udaletxera jotzen deurien askok edo herritar askok ez dira bertako batzutan, esaten dira kanpokoak ere udaletxe batzutan, badauz hor herritarra, esaten da izan dut enpresa bat, hornitzaile bat, orden hor, bizkaiera eta batua biak erabili behar izaten dira. Behar, edo bintzak duda, zelantza hor dago. Gero ez, herrian, herri batean, herri euskaldun batean, euskalkian berba egiten daben askok, edo bizkaiez egiten daben, berba egiten daben askok, idazteko, gaitasuna badeukie, baturantzako koerea daukie, eta berean, estandarra edo batua landu dabelako eskolan. Hau da, euskaldun, euskal alfabetatuak, edo eskolatik, eskolan euskara landu duenak, horrek dauka, oro zanda, baturantzako joera. Eta kontrakoa, badauz, gero, euskaldunak, bizkaia ahoz besterik erabiltzen ez daudienak, idazteko kapaz, ez direnak, inoz jarri de, talde ginen txikerra nabe, inoz egin ez dabenak. Ez idazten, ez irakurtzen. Orduan, gauzi izango liteke, bueno, formula egite oso zer orokorra dela, soluzio orokorra dela, baina gauzi izango liteke, bauz, plan baten bidez hori gauzatutea edo, burututea edo, bideratutea, ez da, baina kontu izango liteke beti be euskaz egiteko guneak edo aukerak edo moduak errestea, gomendatzen da moduan eta berrezko ikusten da moduan bizkaia egiteko guneak errastutea herritarrari eta horren argudio egiteko leukarri dago administrazioak berak. Administrazio txiki batek ba ez, administrazio txikerra batu behar dira proiektu zer baten, handiago baten, sostentxean horri inderrak eskasa dira. Eta bueno, horretarako, espero duen zaharraitzak eta aldun dien batera jarraitutia beharrean eta koordinazio apurbat koordinetan batzuen eta bestean beharra, eta beste barik. Galderen bat badago, Bai, eskerrik asko, eta orain beste guztion txandea da. Aukera daukagu, esan daren nahi buruz, iritziak emoteko edo galderak egiteko edo.